Nafarrako Bertso Eskolan behatzen geha urtero zerbait berria egiten, ez? Bai, jendea animatzeko eta baita ere gu animatzeko ziklo berriari begira. Eta bueno, ba urten, pentsatu genuen aukera ona zala, zazpigarren edizioa izan da urten, eta bueno, 007 izjoku horrekin jolastuz, ba bueno, pentsatu genuen horrekin zerbait egin zitekela, ez? Bueno, martxoan martxoan bertsoaritza bultzatzeko sortu genuen bertso zikloa da, eta herriko bertsoari txapelketaz gain, ba, bertso afari bat ere izango da, bertso musikatuen emanaldi bat, umeintzako bertso antzerki bat, ikastaroak ere izan ditugu, batzu Arkaizkano izan genuen gure artean, eta gaur Xabi Paia, aurten berrikuntza bezala ezkio itxason egingo du kanporaketa bat, eta bueno, hortara goaz, kantura. Ongi etorri martxoan bertsoa zazpigarren ediziora. Txapela, txapela, sagar artean dela. Txapela, txapela, hirukote itzela.